Hasingo gara, arratsaldeon, eta eskerrik asko berriz ere batzuen kasuan behintzat gogoetaren gune ontara inguratzeagatik. Goizean, lehenengo Gorka Urbizu eta gero Maialen Lujanbio eta Niko Etxart izan ditugu gurekin transmisioaz aritzeko. Gaur, hori ari da izaten gai zentrala, aurreko bi egunetan jardun izan dira Euskal kulturaren barnean hizkuntz hautuaz eta ekonomikoki euskal kulturaren sostenguaz, eta gaur egun guztian ari gara transmisioaz hitz egiten, eta arratsaldeko mahainguru hontarako ere transmisioaz hitz egiteko gonbidatu ditugu Jon Sarasua, Mari Jose Olaziregi eta Ander Lipus. Labur bada ere aurkezpen txiki bat egingo dut. Hemen Anderrekin hasiko naiz. Inigo Ibarra edo Ander Lipus, izen artistiko horrekin ezagutzen dugu. Aktorea da, komediantea, bufoia, antzerkiola imaginarioaren sortzaile izan zen, Adel zuzentzen du, Arte Drama Euskal Laborategia, Huts teatroaren baitan ari da orain lanean, Arte Dramaren barruan, amaterrekin lan handia egiten du, eta bai aktore eta bai transmisore gisa ezagutzen dugu. Mari Jose Olaziregi doktorea da, eta Euskal Filologian eta EHUn irakaslea, eta 2010etik Etxepare institutuko euskera sustatu eta edatzeko zuzendaria da bera, eta bere ardurapean dago adibidez besteak beste institutuak nazioartean duen unibertsitate sarea. Eta Jon Sarasua berriz, bertsolari gisa ezagutu genuen orain dela zenbait urte, baina azken urteotan gehiago dago gogoetari eta pentsatzeari emana, EKATen Euskal Kulturgintzaren transmisioan aritzen da, arlo sozioekonomikoan ere aritu izan da, azken urteotan, eta baita ere, hainbat tertuliatan eta ezagutzen dugu. Beraz, ekin egingo diogu, gaurko solasaldi honi, aitortu behar dut, ez zaidala erraxa egin gidoia osatzea, hirurak ere oso esango nuke estrato diferentetan edo eremu diferentetan ari direlako lanean, esango nuke nortasunez eta komunikatzeko modutan ere ezberdinak direla, baina nik uste horrek aberastu dezakela gaurko solasa ere. Beraz, katearen egoerarekin hasiko gara, transmisioari dagokionean, eta hirurok sortu dituzue edo hartzen duzue parte Euskal kulturaren transmisiorako tresnetan, ez? Etxepare institutua, antzerki eskolak eta konpainiak, Euskal Kulturgintzaren transmisioa gradu ondokoa, transmisioaren katea eratzen, osatzen, ari gara, badakit galdera orokorra dela, beraz, eskertuko nizueke gehiegi ez luzatzea, gero sakonduko dugulako zehatzago. Iazte naiz. Nahi baldin baduzu bai. Arratsaldeon danoi, eskerrik asko, tortzeagatik. Galdera horri erantzuteko laburrana zen, beti ere lehenengo esango dotzuedana da nik nola ez aktore edo bufoi edo komediante ikuspuntutik egingo dotzuedala berba, eta beti ere Euskal antzerkiaren autu hori egin ebanetik, beraz antzerkiaren ikuspuntutik. Oso apropos etortze jatze hemen behian daukadan egoera fisiko bat. Begiratzen baduzu hemen bera, dago hemen tornillo bat. Ezta? Orduan hartuko dut tornillo hori, erakusten dotzue tornilloa, eta ez dut nik bota hor zegoen. Normalean, hegoaldean topau izan naz, aktore izatea dala tornillo bat faltatzea moduan. Hau da, aktore izatea da zerbait, zu ez daukazu, baina zu ezagoz ondo, nola leike aktore izatea, nola biziko zara hortik. Hori hegoaldean, iparraldean beste transmisio bat egonda, eta han aktore emanaldi batetik, adibidez, atzo saran egon nintzen, da emanaldi batetik ateratzen zara eta jendeak esate dizu, loriaturik irten naiz, goresmenak,
Horrek nahi du esan badaudela parametro batzuk agian gure hegoalde maite hontan ez diranak transmititu. Hau da, aktore izatea, teatroa egitea, paiasoen kontu bat da eta paiaso izatea zerbait despektibo bezala, ezta? Antxon Luku lagunak askotan aipatzen du batzutan, hola erdi jolasean, ze famili batean, baskari batean, mutiko batek edo neska batek kantatzen du bertso bat, eta denak, ze polita, ze ederra herriman egin du eta neurrian da ze gauza ederra, eta bapatean beste anaiak egiten du aitaren plantak, pixkat mosoloarena, eta ume hau aldrebesa da. Orduan, nire ikuspuntutik zerbait argitzekotan edo zerbaitetan hitz egitekotan puntu horretatik hitz egingo dut. Nola antzerkigintzaren eta niretzat herri baten kulturgintzan oso importantea den arte adierazpen batek daukan garrantzi hortaz eta nola kodigo horietaz askotan ez jakintasun bat egondala eta gehien bat ikuspuntu hortatik hitz egingo dodala. Beraz, tornilloa denontzako eta denok daukagu tornillo bat faltan edo gehiago, baina ni beste bat gehiago naiz, nire ofizioa maite dudana eta uste dudana kulturgintzari edo herri honeri aportazio bat egiten diona, ez nik, baizik eta antzerkian ari garen guztiok. Ze esan, arratsaldeon danoi eta plazer handi bada hemen egotea eta aukera hau izatea. Ander entzun da, beti bezala bat gelditzen daula pixka txundituta da, eta badak zagindik esango nizuke igual bufoiak egileak esaten omen zituzten, ez? Garai hartan erdiaroan. Nik uste aktoreak, artistak oroak, herri baten nolabait adierazpide kolektiboaren nolabaiteko muina dirala. Institutu batean nago lanean, Etxepan institutuan, zuzendari aktorea da. Imaginatuko duzun bezala oso aintzat hartzen ditut berak esanak. Beraz, iruditzen zait askotan eta antzerkiaz hitz egin dezunez, gutxiespen bat baldin badago, hegoaldean gehiago iparraldean baino da, tokatu zaigun ingurutzen gaitun gizarteak eragintan, esan, badakizuz estatutan gauden, atzerrira joeten zarenean antzerkiak, arteak beste balio badu eta gainera konsideratzen da besteak beste industria badala. Hau dana esan da gero, biztan da nire transmisio kontzeptuan nondik handi joan. Transmitere, hau da, gurutzatu. Guk egiten duguna da mugak gurutzatu, tortarako sortu zen Etxepare Euskal Institutua. Katea eten da inoiz? Ez, beti egon dira. Euskaldunak ez herri izan bagera, historian zehar bidaiariak izan gara. Eta ez bakarrik, bidaiari ospetsuak, arrantzan edo tal. Kultura beti, kultura bada, beti dago mugimenduan, beti dago kate bat, beti gurutzatzen dira mugak. Eta agian azken urteetako esperientziak ezer erakutsi badit, da zenbait arlotan gure artistak ze profesional onak diran eta nola mugitzen diran munduan. Antzesleak dira, antzerki mundukoak dira batzuk, musikagilez zer esanik ez, arte plastikoetan berdin. Agian hitzaz baliatzen diran artista horiek, idazleak, kasu izango dira, tradizionalki edo mendeetan zehar igual gutxien muitu direnak itzulpen nadalako muga. Baina orokorreanik esango nuke katea ez dela eten eta behin jakintxuark, Mitxelenak esan zuen bezala norbaitek, eta esango dezu zen, bestela nire lagun filologoak akatu ingo naute, kultura lurrean zerbait sortzen duen herriak beretzat eta besterentzat sortzen du, eta oro bat besterentzat sortzen ez duenak ez du beretzat ere sortzen. Alegia, beti dagoela kate bat, beti dagoela muga bat gainditu beharra. Eta orduan, transmisioa, eruditzen naizek, belarritakoa jantzi ditu dalako. Oain entzuten da? Entzuten da? Bai. Joa, ze makina. Zuri ere zaizu, baina igual entzute zaizu, seguru. Hori, esan nahi non, transmisioa ulertzeko beste modu bat dakar dalanik ona, ez? Baina netzako modu guzti horiek lotuta daudela. Beti dagoela muga bat gainditu beharra. Soziala, politikoa, nahi duzuna. Baina katea ez da inoiz eteten, eta beti dago joan etorri bat. Hori da nire ikuspuntua.
uste, interesgarria idala izaten, bueno, nik esan gabe ere bakoitzari zerate pixkat hitz egiten nundik begiratzen diozuen, ez? Bai kulturari, bai transmisioari, zuk aipatu duzu ja lehenengo interbentziotik mundua, ezta? Eta, bueno, gero hitz egingo dugu iago hortaz, baina igual, Jon, bide hortatik, zu nun kokatuko zinateke, edo nundik begiratzen diozu zure euskal kulturgintzaren transmisioari? Bueno, igual alde bat baino gehiagotik egiten saiatu gorka onduke, ez da? Nik batetik beharra da bertsolaritzaren bidea zautzen dute nahiko gertutik, eta azken urteetan euskal kulturgintzaren transmisioa izeneko gradu ondokoa sortu genuen, nik uste bain dela 10 bat urte, egin dira ez dakit 4 o 5 edizio 2 urtez behin, eta nik uste hori badela agora txiki bat, plaza bat, euskal kulturgintzaren transmisioaren inguruko problematika, debate hori egosteko gune bat, ez da? Eta hor entzundakotik eta hor jasotakotik ere behar bada panoramatxo bat ikusten da, ez da? Nire Ander Lipusek esan dako aritik segiko nuke, bera lurrea behiratu du eta tornillo bat ikusi du. Baina pixkat onuntzago zulo bate bat zeukan galanta, ez dakit hortik ikusten da, baina hemendik bai. Izugarria. Eta, tornilloak izango zituen zentimetro bat eola. Eta zuloak izango ditu 8 bat zentimetro karratu. Eta kubikotan neurtzen baldin badu hor barruan dagoena, baina asko handiagoa, ez da. Bueno, nolabait esan da, irutzei tornilloari begiratzeaz gain, zuloari ere begiratu behar diogula, ez da. Nik uste gure kulturgintzaren transmisioaren gaia kokatzen dela askoz gai zabalago batean, eta da gure hiztun komunitatearen diagnostikoa, nun gauden, nola gauden, euskararen ibilbide bezala, eta hor kulturak nola kokatzen den, euskaratik sortzen den kulturgintza hau nola dagoen, ze osasun maila daukan, zer zailtasun dituen eta zer ekarpen egiten dituen. Eta nik uste ikuspegi zabalorik gabe euskal kulturgintza barneko merkatu arazoekin, arazo teknikoekin, arazo sorkuntza arazoekin bakarrik ez da ulertzen, ez da? Eta uste hortik ikusi beharko gendukela. Eta, bueno, hemen gaude, ez da, 2014an, atzera begiratzen baldin badugu gauza eta mende asko ikus ditzakegu, baina aro bat behintzat ikus dezakegu 50 urtekoa, ez da? Nik uste orain dela 50 urte, oraintxe aipatu da Euskara Batuaren sorrera eta hainbat gauza. Orain dela 50 urte gure txindurritegian edo inurritegian, hemen Durango gaudenez, gertatu zela zerbait berezia, segurazko norbaitek ura bota zuela inurrategira, behar baino gehiago, eta inurriak martxan jarri ziela, eta alde guztitara ateatzen hasi ziela, eta elikadura sortzen, eta adar askotan, ez da, korpusaren arloan, hezkuntzaren arloan, eta tartean kulturgintzaren arloan ere sortu zela olako transmisio zen berezi bat. Gauzak transmititzeko gogo, ekimen eta programa pila bat jarri ziela martxan garai hartan, edo aro hontan, ez da? 50 urtetik ona gutxienez gakartzan eta dakarregun aro hontan, ez da? Horren emaitza garela, nik uste euskalgintza moderno deitutako aro honen barruan transmisio kontziente baten emaitza garela hemen gauden gehienok. Euskaldun alfabetatu garen aldetik, bertsolaritzako parte garen aldetik, antzerkiko parte garen aldetik, eta beste bat gauza, beste bat arlo, holaxe garatu dira. Orduan, kontu hortan, nik uste galdera dela, nolagoa zen oroar komunitate moduan, eta komunitate horren barruan kulturgintzaren, bereziki sorkuntzaren diagnostikoa zein dan, ez? Eta nik uste diagnostiko horrek daukala tornillotik eta daukala zulotik, ez da? Tornillotik, eraikuntza den neurrian, baina, bueno, nik uste zuloa ere galanta daukagula, ez? Eta arazoa hor da, ez guk egin dezakegun aurrerakadaren neurria ez duela bakarrik ematen guk zemat aurreratzen dugun. Baizik eta bitartean, gizartean oroar nagusitzen den kulturak, nagusitzen den kontsumoak, nagusitzen den abiadura horrek zemat aurreratzen duen, ez? Eta etengabe gutxinez bi begikin begiratu behar diogula gure kateari, ez? Zentzu hortan, oso labur esateko, izuzeit, baietz, kateak arlo batzunan funtzionatzen duela,
eta literaturgintza ordoko adibidezela, eta bertsogintza, eta beste hainbat arlo guztietan daukagu gehiago gutxiago katea martxan, baina, galdera hori izango litzateke ez da, gure gizarteko dinamika nagusituen artean nola gauden, eta nik uste hor, erantzuna ambivalentea dela, ez. Horri lotuta, adibidez, Euskarak badauka normalkuntza plana, ona edo txarra, batzuk kritikatuko dute gehiago, beste batzuk gutxiago, baina euskal kulturak ez. Zuen iritziz, beharrezko litzateke? Niri, galdera hori pixka bat pasatzen zenigunean hasiera. Agian ez daude ados planteamentuarekin. Ez, pixka bat, normalkuntzak esan nahi du arautzea, egituratzea, bideratzea, eta batez ere arauak ezartzea legez eta beste abarrez. Nik ez dakit euskal kulturak arau gehiago behar dituen. Behar duena da, segurazki, dagona, hobeto ezagutu, nolabaiteko lotura gehiago egon daitezela, oso fragmentarioa da, oso zatikatua, eta askotan gertatzen zaigu, bizilaguna egiten ari dan antzeslana, edo besteak egin duen emanaldia, edo besteak eman duen ez dakizer, ez dugula ezagutzen, ez? Orduan, transmisio hitza ezote garen gehiagi erabiltzen, baina, ez dagoela komunikaziorik, ez dakigula benetan uste duguna baino aberatsagoa dela, ez? Orduan, euskal kulturak zer, pentsatzen dut plan estrategiko bat, politika kultural bat, aktiboagoa, arau hori baldimada normalkuntza, ados, nahi desan, edo arautzea, bai, baina politika kultural bat, bai, segurazki, zeintzu diran helburuak, epe laburrera, helburu horiek lortzeko zer lortu behar dan, orduan askotan gertatzen da, daudela nolabaiteko etenak, zuluak, tornilloak nahi zuten bezala ditu, komunikazio falta, eta daude eskakizun desberdintasunak, batzu profesionaltasuna bilatzen dute, eskubide osoz, kultura eragile diralako eta kulturatik bizi nahi dutelako, beste batzuk amaterismoan jarraitu nahi dute. Odun kontua da nolabaiteko balantza hori, ondo ezagutzea eta bakoitzari behar dituen aukera guztiak ematea, ez? Nire irudipenean. Ez dakit transmisio hitza askotan zuzen erabiltzen dugun. 70 hamarkadan eztanda izugarria egon zan, egia da, hemen bagaude besteak beste urte haietan eman ziren hainbat aurrera pausuen ondorio dela. Ez bakarrik hizkuntzari dagokionez, baita kulturari ere. Baina izugarrizko aurrera pausuak eman ziren 30 hamarkadan ere, hau da, egon ziren aukerak euskara ofizialtzeko, egon ziren unibertsitate plan batzuk, egon zen, esan, katea hitz egiten dugunean, niri batzutan ematen ditola pixkat, katea urrutitik datorrela. Orduan, hor badago begirune bat eta kate hori elikatzen joaten da. 70ko estanda universala izan zen, besteak beste, hainbat, askapen eta, klase, iraultzak medio, ez? Iraultza sozialak medio. Baina gure katea aspalditi dator zorionez, eta askotan atzera begiratzen dugu atzo goizera, eta ez, aspaldikoa dugu katea, eta zorionez gure atxonamonek eta atxonamonek egin zutelako ere gaude hemen, beren baliapidekin da bere xumean, beste euskara bestela etzen hemen egongo. Ez dakit erantzun dizudan, gehiagin enrollatu nahi zen. Ez, nik uste eman dituzula hainbat bide, ez, jarraitzeko ere, ez dakit. Nik azken esan duzun horrekin bat egiten dut. Itzu zaite, astuxe egidaukaula beste belaunaldi bat, ez dakit, literatura arloan zabiltzazu. Lizardiren belaunaldia badakit ezin dula 21. mendean oso presente egon. Baina bai daukaguna baino presenteago. Hortik gatoz, nola baita esan da. Hori gabe ere ez da ulertzen 3. estanda, eta gaina hor ditugu elikabide batzuk, oraindik behar dituguna, ez? Eta iritsi zait hor badukagula utxune bat, ez? Baina galdera betikoa da, ez da? Gaur egun dagoen itxaso uholde ikaragarri honen aurrean, geuretasuna ulantzeko zein diren bideak eta zein diren estrategiak, ez? Eta nik uste hor labur gelditzen garela, ez? Baitugula tresnak, baina tresna horien erabileran eta tresna horien erabileren densidadean labur gelditzen garela oro bat, ez? Hora, labur ezaten. Bai, nik
antzerkigintzatik ikusitxe utxune horrek nabarmenak die. Oso artista edo aktore edo antzerki talde gutxik egiten dabe adibidez autua euskal geure teatro bat, geure estetika bat, geure imaginario baten inguruan lan egiteko. Orduan, utxunerik handiena da jende falta edo jendeak ez daukala kontzientzi politiko bat euskaltasunetik lan egiteko. Eta askotan esaten da, merkatua txikiagoa da, eta tontokeri horiek, ez dakit, hau da, tontokeri horiek, zer merkatu handiago bat bilatu nahi baduzu, egizazu teatroa txinos, eta merkatu oso handia eukiko duzu, ez da? Ez daukazu ez da erderaz egin beharri, txina joan, eta han eukiko duzu kriston merkatu zabala. Orduan nik uste dut, utxune horietan sortzaileok egin behar duguna da, utxune horiek baliatu eta jolastu eta sortu, ez da? Ze egia da gaur egungo aktore bateri edo gazte bateri Lartzabalen teatroaz galdetzen badiozu, seguruena ez dakiela. Baina ez daki eta gainera ez du lekurik hortaz norbaitek transmititzeko edo esateko Lartzabal existitu zela. Edo gaur egun atzo adibidez ni Saran egon nintzen Monzonen antzerki obra batekin, Lapurdin montatu duguna, eta jendeak ez daki Monzonek ere teatroa idazten zuela, ez da? Ez dakigu batzutan joaten gara pastorala delako, eta hor badago arrisku bat, baita ere euskaltasuna nahazten dugu batzutan folklorizazio batekin, eta joaten gara pastorala ikustera gotainera euskalduna garelako, eta ez bera ezagutzen dugulako pastoralean ematen den hori edo maskarada bat ikustera goaz, jakin gabe horko kodigoak. Orduan, utxuneak nabarmenak dira. Baina baita ere, pentsatzen dut guk egin behar dugula, guk sortzaileok utxune horiek bete eta utxune horietako sareak eta behar diran estrukturak eta guzti hori sortu. Ze politikoei begire bagagoz edo kultur politika normali, eskema hain ez dakit hor goiko parametrotan mugitzen diren hoiei begira bagagoz, ez dute gauzak aurrera egingo. Gainera politikoek gauza bat dute oso ohikoa. Normalean politikoek herriak egiten duena kopiatzen du, eurak ez daukate idearik, normalean. Egiten du, funtzionatzen duten gauzak egiten dituzte politikoek. Baiezkoa ematen dute ikusten duenean herriak kexu dela zerbaitegatik. Hori nire esperientziatik partitzen dut, baina eurak ez daukate behar, eurak ez daukate beharrik. Eurak daukate beharra herria gobernatzeko, baina herriak berak eskatu behar ditu gauzak, sortzaileak berak eskatu behar ditu gauzak, eta berak egin behar ditu. Orduan, guk ez baditugu autu horiek hartzen eta ez badago talde edar bat hori antolatzeko ondo, ez da ezer sortuko horren arabera. Eta hor, igual aurrerago adibide konkretuagoak jarri aldo daz, baina adibidez euskal sorkuntza bultzatzeko guk egin ditugun zubi bezalako proiektuak edo halako gauzak, edo adibidez guk aulestiko herrian egiten ditugun topaketak, eske euskaraz ikasteko, antzerkia ikasteko dagoen espazio eta denbora bakarra da Paskua astean aulestin egiten duguna. Horrek nahi du esan, ari dira eskola universitario batez, eskola batez hitz egiten, baina eskola hortan euskarak ez du inongo kabidarik izango, ez da? Eta orduan, tristea da, zu aktorea izan da, eta euskara bada zure espresatzeko erraminta, testua, hitza, eta ez badaukazu erraminta horrekin ikasteko aukerarik, ez dagoela transmisiorik, ez dagoela espaziorik non aktoreak jolastu alduen. Eta orduan, egia da, utxuneak badaudela, baina horrek ematen dizu baita ere, indarra eta biziposa aurrera jarraitzeko eta sortzeko gauza horiek, eta gero eskatu behar denean eskatzeko eta esateko, ez, proiektu hau bideratu behar duzue. Eta hortan gabiz, baina egia da, kontzientzia gehiago behar dela euskaratik lan egiteko antzerkigintzan.
gure imaginarioa gehiago berdin zaigu espainolesko, ez dakit, nik oin ez dut ikusten, telebista edo, ez dakit, Isabel II egin aktore bezala, edo autuak dira, nik ez dut Isabel II egingo aktore bezala, ez dakit, nahiago dut Antxo Azkarra egin. Ez dakit, ikusiko, ez dakit, baina ez dakit ulertzen dorostasuen, baina hori da pixkat badagola gabezi bat hori iteko. Eta berdina gertatzen da kanpora urtetzen zarenean. Nik nire kriston gatazka eukin nuen personala garai baten nire teatroa ikusten zen gehiago Teheranen ematen genduen adibidez, euskaraz, Teheran, Chicago, ez dakit, Egipton, Buenos Airesen, eta nire herrian ez nuen ematen. Orduan hor bazegoen zerbait niretzat fuertea zena, ez nuena ulertzen. Baina gainera, Teheranera edo beste lekuetara joaten ginen Espainiaren irudiarekin. Ulertzen da, horrek ondino gatazka handiagoak sortzen jatesan, ez da? Eta, orain garai hortan Etxepare Institutua ez zen existitzen, orain, bate daki, Etxepare Institutuarekin behintzat gure nortasun hori, gure imaginario hori eraman aldugula kanpora baitara, ez da? Eman da zabal zazu ideia horrekin. Eskertze izut ikusi, eta hori da asmoa, euskaraz antzerkia eskaintzea hemendik kanpo. Orduan egin diran aleginak, eta Madriden dala egin dira, eta beste lekutan, Bartzelonan erresagoa da, noski, baina hori da asmoa, euskaraz ikus dezatela, azpitituloekin. Era bat ados nago zurekin da, gehiago esango izut, Ander. Antzerkia izan dana euskal gizartean, izan indan importantea, eta Lartzabala aipatu dezu, ez? Garai batean, 50ko hamarkada arte, argitaratzen zana literatura dramatikoa zari naiz, ez? Gehiengo nabarmena antzerkia zan. Antzerkia zuen garrantzia. Eta gaur egun, ze babes gutxi daukan. Erabat ados nago zurekin. Eta are gehiago esango izut. Gauzak horrela jarraitzen badute, eta aipatu duzu unibertsitate gradu edo ikasketa horiek, ez da bakarrik euskarak leku gutxi edukiko dula, baizik aktoreek eta benetako sortzaileek sistema universitario horretan lekurik ez duzutela edukiko. Hori da niretzat harrigarria nola gauden lotuta zenbait arauekin eta konturatu gabe ze garrantzizkoa den antzerkia eta ze bizitza daukan. Itzulpengintzakin gauza bera pasatzen da. Egiten duzu gradu bat ustez arautzeko euskaraz antzerkigintza ikasializateko, eta zer da kontua, eta antzerki munduko jendeak ezin du sartu, zure esperientzia esate baterako esplikatzera. En fin, hori da, netzat, eta hor dago adibidez oain, izugarrizko gatazka, eta ez da bai da, nola da posible, kolektibo oso bati, bizkarreman da, arautzea eskola bat. Eta, ezin naiz adosago egon. Hori izan da Euskal Herrian askotan, eukidegun drama, profesional izugarri honak ditugula, itzultzaileak dira adibide, baina gero, arautzea datorrenean, daukagun sistemagatik, ez dute sarbiderik. Orduan zer lehen esten da? Beste karrera akademiko bat, egindun persona bat, baina bizkarre ematen diona arte sorkuntza horri. Honi lotuta, Joni galdetu nahi nion, justu Euskal Kulturgintzaren transmisioa gradu ondoko hortan adituak eta arituak, ez? Bereizi hoi dira eta badaude adituak gai batez hitz egiten dutenak eta beste batzuk esperientziatik ari direnak. Diagnosietan bat egiten dute? Oroar edo esperientzia honetan zer jaso duzue? Bai, nik uste gure kasuan ez da hola garbiz edarritzerik zein dan aritua eta zein dan aditua, eta nik uste zorionez, hemen inor gutxik dakiela teorikoki asko, eta inor gutxik dakiela praktikatibo garrik asko, eta hor kontrabando asko dagoela batetik bestea ez. Zentzu hortan ez zait iruditzen arazoi daukaunik, nahiz eta iruditzen zaidan bai askotan unibertsitatea lainoetan egoten dela, beti daukala unibertsitateak lainoetan egoteko tendentzia, eta gurean ere zoritxarrez, gure herrian, unibertsitatea lainoetan da bilela, eta pixkat akademiak dituen historia horiek, ez da, doktoretza egin, eta puntuak lortu, eta publikatu, eta kongresutan paseatu, eta, iruditzen zait, unibertsitateak badaukala arazo bat
Zorionez nik uste guk adituak deitzen diogun horiek ez dira hain zuzen ere derrigor akademikoak, eta badira akademikoak tartean ere, jente oso interesgarria, ez da. Nik uste hor, eten horiek eta zeak gainditzen joan behar dugula, ez. Halare, lehen kontuatu nahiz izan galdetu dezunen, galdu indetela galdera, hain izan pixkat berak esandakoari erantzuten, eta uste galdera interesgarria dela, ez da, normalkuntzaren gaia. Ni neuri pixkat oskia ematen dit, euskal kulturaren normalkuntza plan aitzeak ere, ez da. Izan dezake, arlo batzutan beren zentzua, ez da. Ze zentzutan, bueno, ikuspegi askotatik, batetik, ez daukagu, eta ez epe laburrera eukiko ere, organismo publiko zentral bat Euskal Herria antolatuko duena, eta bartabarrez. Hori bat. Eta ematen du, datozen 10 aldietan ere, prekaritatean bidea egingo dugula, iztun komunitate moduan, ditugun tresna ditugulako, eta ez gehiago. Galdera da, ditugun tresna horietan nola jakatu behar dugun, hori bat, ez? Bigarrena da, gauza badela erakunde publikoak, eta beste da gure erakundetze sistema, eta gure erakundetze sisteman erakunde publikoakin batera daude erakunde sozialak, paper funtsesko batetzen dutenak euskalgintzan, eta behar bada are funtseskoagoa, hortxe euskal kulturgintzan. Orduan da, kontua denen artean, ze estrategia martxan jarri behar ditugun, ez? Normalkuntza planak pixkat zehatzen dit, hori zentzurtan ez dut ikusten euskal kulturgintzaren normalkuntza plan baten egiteko ez aukerarik eta ez pertinentziarik momentu honetan. Esango bagendu bezala, Eusko Jaurlaritzari eskatu behar digula bertsolaritzaren normalkuntza plan bat. Bertsolaritzaren etorkizunaren gakoak ez daude Eusko Jaurlaritzak bertsolaritzaren normalkuntza plan bat egiten duen edo ez. Baizik eta bertsolaritzako barne indarrok ze estrategia eta ze jardun garatzeko gaitasuna dugun, ez? Eta nik uste dut kulturgintzaren neurri batean horrela dela, ez? Eta bestetik normalkuntza hitzak daukan arazoa gure kasuan. Ez bai gara normalak, ez izango ere, hemen gauden gehienon bizialdian, ez gaude egoera normalean, ez? Eta normaltasunetik garatzen ikastea izan behar duelako kontua, ez? Piskat hor. Hala ere, nik uste dut horiek esan da gero ere, eta aitortuta ere, tresna prekario xamarrak ditugula, nik egin kezkatzen hauna da, ditugun tresnekin ondo jokatzen nahi algean. Eta adibidez, hezkuntza sistema nola alako bat bada gure tresna. Eta hor ez daukagu lonzere begira, oso erresa da nori kontra egitea eukitzea, baina ez da lonze arazoa, ez arazoa geurea da, zer egiten ari gara gure eskola sisteman, ez. Korpus bat transmititzen egara, hizkuntza bat, kasi behar dena, baina transmititzen ari algara euskaltasun, hau da, euskaldun izatearen fluxu zabalago bat. Euskaldun izatearen fluxu sortzaileago bat, bere tradizio literarioekin, bere tradizio artistikoekin, bere tradizio historikoekin, bere sorkuntzarako aukera bereziekin, egiten ari algara hori, eta bueno, nik uste egin dezakeguna baino askoz gutxiago ari gara egiten, eta hezkuntza sistemak gauza askotan ez duela asmatu. Kontuz, ze beste gauza askotan txapelak handu behar dugu hien aurrean. Baina horiek nik uste galderak, ez orduan hezkuntza arautuan ari algara etxeko lanak ondo egiten, hezkuntza ez arautuan bertso eskolak, antzerki eskolak, ari algara gauzak ondo egiten, nik uste horiek direla galderak, ez? Eta erantzuna da, nik uste hobetzeko asko daukagula. Aipatu duzu ez, nola gauza badan normalkuntza plan formal bat izango litzakena eta gero bestea ez, aktore diferenten artean egin daitekena transmisioa pentsatzeko, ez? Eta aurreko bi solasaldietan ere adibidez agertu da bertsozale elkartearen adibidea, ez? Nola badaukan transmisio plan bat aspalditik eta bueno, ez? Berregiten doana eta berpentsatzen doana hainbat hainbat adar dauzkana, ez? Batetik hezkuntza arautuan, ez? Bertsogintza transmititzeko, bestetik bertso eskoletan, badaude, ez dakit, ez? Bertso udalekuak, edabideetan saioak, txapelketak hainbat adar dauzkana, bakoitza bere matizekin, eta adibidez Lipus zuri galdetzeagatik, hor dago antzerkizale elkarta ere, azken boladan aipatu da adibidez dokumentazio zentru baten beharrik baote dagoen ala ez, ze iritzi daukazu hortaz? Transmisioa pentsatzeaz, ja ez, nolabait esan goitik edo ez denontzat berdin, baizik antzerkian ari zaretenon artean? Bai, bueno, lotuko dut pixkate, gaur ez dakiz egaitik, asier deitzen dut zuen. Bada, asier zara. Bai, badakit. Jonek esan da bena, eta oain berriako nire azken artikulurako idatzi dodana, azkenean
kultura bere fenomeno osoan, esaten dut, jarri dut, ez da barria izango, baina ura bezalakoa dela, ez da, eta eskuartetik ies egiten dabela, ez da, eta ez dagoela gauza patetikoagorik edo tristegoarik ur hori harrapatzen ibiltzea bezala, osea, kultura ez da gauza bat, zelan da horiek ordenadoreko estel batean ipini daitekeen gauza bat. Baina, bueno, hortaz aparte, bai badagoz estrategia batzuk edo gauza batzuk ezinbestekoak diranak, ezta? Eta egia da, duela urte batzuk hasi ginen EASE montatzen, Euskal Herriko Antzerkizale elkartea, eta hasieran, bueno, hor ginenok, ni behintzat nahiko idealizatuta neukan egia da bertsozale elkartea. Eta bertsozale elkartea, eta gainera, bueno, nik bertso mundua txikitatik jarraitu izan doan gauza bat da, eta oso ondo, bueno, nahiko ondo uste dut, bere azpiegitura guztiak edo nahiko ondo ulertzen ditu dela, baina uste dut hor faio bat eduki gendula antzerkizaleok, eta justu hori da, bertsozale elkartearen kopia bat egitea, eta kopia guztiak txarrak izaten dira. Osea, nahi dut ezan, erabili gendun eskema berdinak, sustapena, hitze potolo horiek, ez da, sustapena, ez dut gogoratzen formakuntza, baina beko lana oraindik egin gabe zegon. Osea, hau da, jarri gendun titulua, baina jarri gendun Euskal Herriko, eta oraindik ez ginen Euskal Herriko. Ideian bai denok nahi gendun Euskal Herriko izatea, baina joan ginen iparraldera eta iparraldekoek ez zuten ezer jakin nahi. Baina ezer, eta orduan hor konturatzen zara errealidadeak oso desberdinak dirala. Bai antzerki munduan, imaginatzen dut idazleen eta musikoen, bueno, hijitxoek esaten duten bezala, ez da, nunca te juntes con músicos, osea, musikoen mundua da, osea, beste gauza bat, beste kristo bat, ez da, baina, bueno, antzerkian ez gendun jakin ustartzen ideia hori. Ez dakit, orduan, bertsozale elkarteak gauza bat dauka edarra. Eta da, hori eramaten daben jendea, hor sartuta dagozan jendea, bertsozaleak dirala. Hau da, ez dirala bertsolariak, dira bertsozaleak. Eta guk ez dugu aurkitu antzerkizale elkartean dana gara aktoreak. Ulertzen? Eta orduan, 7 aktore elkarrekin da egoen arteko borroka bat. Ez da ezer ez gehiago. Orduan, ez du funtzionatzen. Nik nire proiektu hau egiten dut, nik hau, eta ia nola egiten dugun bion artean, bi proiektuak, bai nirea eta bai zurea. Ulertzen? Orduan, gauza batzuk daude ez dabesenak funtzionatzen. Estruktura mailan antzerkiak beste esparru batzutan mugitzen da. Osea, gure lanak, gure ofizioa beste dimensio batetan dago. Aktore batean, nik izan antzerkian, jaigitzen zara goizeko 6etan da goizeko 11etan, 12etan heltzen zara etxera, montatzen duzu, egiten duzu dena, eta hori nire kasuan, baina beste aktore batek, oain, firmatu dute akordio bat, 8 orduko lana indardula, ezkenakoek, eta hoien mundua beste bat da, nik ez dut imaginatzen nire lana 8 ordutan bakarrik enkajatzen. Baina horiek, orduan, kriston borrokak ditugu eta ez dute funtzionatu eta antzerkia ikusteko manera oso desberdinak dagoz. Orduan, uste dut, akatz bat eduki gendula, kopia hori egiten. Eta batez ere hori behar dituguna da antzerkizaleak. Eta hor hasi beharko ginake, nik pentsatzen dut ez Euskal Herriko antzerkizale elkartea jarriz, baizik eta bere garaian hasi ziran herrietan, goratzen dut, Ondarruko antzerki taldea, antzerkizale elkartea, eta ez da dit, Lasarteko antzerkizale elkartea. Orduan ja, Ondarrun eta, bueno, baia badaude 2, 3, eta azpitik, betik hasi beharko ginake transmisio hori egiten. Nik bere garaian gogoratzen dudan bezala Jon Lopategi bere furgoneta horiakin ibiltzen zanean herriz herri, eta ia hor, ez dakit, beste era batera, azpitik hasi beharko zen lanketa prozesu hori egiten. Alan da guztiz,
existitzen den gauza bat da, antzerkizale elkartea orain, eta bere indarra egiten ari da. Ez nahiko lukeen beste, eta ikusi beharko genduke, hemen EASek daukan estandean, zenba jende dagoen ohituta antzerkia irakurtzera baita ere, publikatutako antzerki hori irakurtzera, eta egia esan, eta ja bukatzeko, pentsamenduari dagokionez adibidez, hau da, dokumentazio zentru bat, nik gaztean nintzanean, nik horatzen dut, bertxotan liburu mardul bat, edar bat, eta han ikusten ditun bilintxen bertzoak, eta ez da hitnetzat, edo baditun liburuak azpeitiko bertzolarien bertzoak. Hori Euskal Teatroan ia ez da ematen, ez dago pentsamendurik, testuak bai badagoz, labaienenak, testuak badagoz, baina ez dago pentsamendurik. Esango nuke Euskal Teatroari buruz, ataradan liburu bakarra pixka pentsamendua, da azkena Antxon Lukuk atara duena libertitzeaz. Bestela ez daukagu berbarik gure gauzetaz hitz egiteko, gure ofizioaz hitz egiteko. Eta orduan, nola ez, beharrezkoa bada, baina kriston lana dago egiteko, eta ia lortzen den zerbait, baina ez dago. Utxunea hori txiki gelditzen da zentzu horretan, utxunea. Kuriosoa da, antzerkiarekin ez da asmatu inondik ere, ez da akademian sartu, nahi esan, ez zaio eman jendeari behar zuen formazioa eta hausnarketarako bidea. Bertsozale elkartea aipatu duzu, eta, biztan da, eredugarria dela, ez dago elkarte bat Euskal Herrian, horrelako indarra, aurrekontua, eta jende uholdea inguruan daukana, nahi esan, hori mintzolan, zenbat jende dago lanian, momentu honetan. Zenbat usue? Ez da gizu. Eraikinean? Bai. Eraikinean ez da. Baina, denea sistema osoan, berrogetik gora. Berrogetik gora. Etxepare Euskal Institutuan 10 gera. Hori da dimentsioa. Hau da, institutu publiko bat Euskal Kultura munduan zabaltzeko, 10 persona. Zuzendaria, izendapenez, gehi beste azpian gaudenok kontratu ez. Bertsozale mintzolan, 50 piku. Nahi esan, horrek erakusten du, batetik, indarra, garaipen bat, konbentzimentu bat, soziala, konbentzimentu horrek eukidu bere, eta ikusi bere ispilu eukidu aurrekontutan. Antzerkiari ematen zaion diruaren bikoitza ematen zaio bertsolaritzari, edo batzutan hirukoitza. Nahi esan, bertsolaritzak egia esan asmatu du oso ondo egin ditu etxeko lanak elkartearen bitartez egia da. Dago dokumentazio zentro bat eta duka babes sozial eta ekonomiko bat izugarria beste erakunde askok ez dutena. Egoki desegoki hori baloratu beharko da. Ibilbidea, etorkizuna, baina nigoatzen naiz, finalera eramaten dezunean lagunen bat, eta atzerritarra bada, txate dizute, hau da, rock and roll star baten, hau mobida hau da, egun da, txundigarria, Durangora kanpoko editore bat ekartzen dezunean, bezala. Ditzen dira, itzi gabe, esate dute, baina ze mobilizazio da, hau. Eta hortan badauka eraginik lehen Maialenik galdetu diotez, hain zuzen, agian bertsolaritza izango da jardun bakarra, linguistikoki ez duena lehiatzen besteekin, hau da, bertsolaritza edo euskeraz da, edo ez da. Eta horrek ere ustez badaukala zer ikusia, ez? Euskal literatura euskaraz da. Eta euskal antzerkia euskaraz da. Euskara hutsean. Bai, baina antzerkizaleak Euskal Herrian euskeraz ikusiko du teatroa autua egiten du, ez? Euskeraz ikusi, ala gazteleraz ikusi. Jende asko dago euskeraz alfabetatua dena, baina euskeraz irakurtzen ez duena. Bertsozale izateko modu bakarra dago. Baina euskara kompetentzia behar dezu, izugarria bertso bat euskaraz ulertzeko. Kompetentzia totala, jakin behar dezu euskara, poema bat irakurtzeko, eta Anderren antzeslan bat gozatzeko behar dezun bezala. Nahet esan, ez da hori, da, asmatu du, eta egila da, zaletasunez gain, eta, bertsolaritzaren beraren xarmaz gain, hor, egon dala, oso ondo asmatu dala, nolabait bideratzen indar eta behar hori, behar sozial hori, eta egitura bat sortu dala oso fuertea.
konparatiboki begiratzen baduzu beste egiturekin, dagona, en fin, izugarrizko, bueno, babesa duena, eta postekoa da, jo. Beste elkarte asko, idazlena, itzultzaileena, aurta gazte, Galtzagorri edo editorena, maila hortan askotzaz ere, bueno, edadura mugatuagoa dute. Naiz eta igual sozialki, batek pentsatu, jo, idazle, bueno, net esan, bideratu dira hezkuntzara edo beste programetara, baina arrakasta aldetik, nik uste alde hortatik eredugarria dela. Eta leku gutxitan, dagola, guk ekartzen ditugunean kanpotik gonbidatuak eta erakusten dezunean, begira, hau da eraikina, hainbeste jende, hau da elkartea, bueno, postekoa dela. Osea, postu behar dugu asko dagolako hor, egin behar duguna da bestetan egon da dila gehiago. Ulertzen dezue, osea, netzako hori da kontua. Baina, nik horre bai, nahi nahi ez gure imaginarioan, bertsoa euskal kultura, euskal munduarekin, euskal gintzarekin, euskararekin nastatzen dugu, osea, erlazionatzen dugu teatroa ez, teatroa erlazionatzen dugu izan daiteke Lina Morgan edo izan daiteke Ander Lipusen teatroa edo Antxon Lukurena. Maskarada euskal teatroarekin, euskal munduarekin erlazionatzen dugu. Pastorala euskal munduarekin erlazionatzen dugu, naiz eta pastorala egiten duten erdiek euskara ez jakin. Eta hor jazten da beste debate bat oso interesgarria. Egia. Nahi baduzu. Bai, Egia da. nik uste bertsolaritzaren kasuan behar badela faktore batzuk bertsolaritza berezi egiten dutenak, baina momentu honetan bertsolaritzak antolakuntza mailan daukan indarraren azalpena etxeko lanak egin izanaren ondorioa dela. Dudaik ez dut. 30 bat urteko historia honetan, behar badanik gehiagea aipatzen dute estrategia hitza, eta nire hori nire etzait gustatzen nire buruain beste aldi zentzutea hitz hori aipatzen, baina hala dala iruditze zait, ezta? Plan estrategiko gutxi egon zen bertzozela elkartean, baina estrategia bat zegoen, eta bizio bat zegoen. Gero, eta bat zegoen beste, nik uste dut intuizio importante batzuk. Bata da transversalitate politikoa. Hau da, politikoki bertzozela elkartea denena zen eta denentzat zen. Eta ez zuen nolabait esan da kolore politiko baten zen aitorgabea, uste hori importantea dela. Bestea, elkarteak izan zuen autoeraketa zena, hau da esatea. Ez dugu nahi bertsolaritza botere publikoen esku, baina ez botere publiko horretan dagoen alderdia zaigulako, gustatzen zaigulako, baizik eta iruditzen zaigulako, sinisten dugulako, behetik gora autoeraketan egindako herrigintzan. Baina herrigintza horretan, ez dugu bakarrik herrigintza, bertso eskolen, ez dakit, antolaketa anarkiko oso interesgarri bat sortu nahi, baizik nahi diogu baitari horre eman erakunde forma. Eta nahi dugu gure estrategiak aurrera ateatzeko tresna nazionala. Eta pixkat hori da elkartea, ez da? Lurralde guztietan banatua. Nik uste hori autoeraketaren intuizioa dagoela bestetik elkartean, ez? Eta gero pixkat Anderrek aipatu dituen zera biek, hitzandi horiek, ez da, simplea direnak, eta da, transmisioa, hau da, belaunaldi transmisioa, sustapena eta jakintza. Hau da, jakintzaren bertsolaritza inguruko jakintza nahi dugu landu eta bildu, eta nahi dugu bertsolaritza ikusi ikerketan, unibertsitatean eta dokumentazio zentroan, eta jakin egin nahi dugu landu nahi dugu gai hau, sakon, hori bat, bestea sustapena, eta da esatea, bertsolaritza txikia da eta txikia izan behar du, ez dugu guk San Mames bete nahi, baina txikitasun horretan nahi dugu sustatu euskal komunitatea indartzeko lagungarri den neurrian, ez da? Sustapena, eta hor lotuta daude txapelketa, telebista, mila gauza. Eta lehenik, hirugarrena esango du, baina lehenbizikoa da belaunaldi transmisioa. Eta nik uste dut hor intuizioa izan zera eskolak, eskola arautua, eta bestetik hori baina importanteagoa, eskola ez arautua, hau da, bertso eskola, bertso taller herrietan sortzea, eta gero udalekoa, eta bat. Eta nik uste guzti horren, eta hori egiteko belaunaldiak mimatzearen, eta barruan ere transmisioa ondo egin izanaren, ondo
jende pila batek ondo egindako lanaren emaitza dela. Eta uste hori ere esan behar dela. Honen atzean dagoelako behar bada irakaspen bat, behar bada gure arlo hauek etorkizuna dute ekosistema moduan antolatzen baldin baditugu. Esplikatuko nahi, zer da ekosistema moduan antolatzea bertsolaritza adibidez? Bertsolaritzak bere sisteman ditu adar pila bat. Interes desberdina duen jendea, bertsolari ia profesionalak, bertsolari ia ez profesionalak, amatorrak, herrietakoak, daude gai jartzailea, daude irakaslea, daude txapelketako epaileak, daude kazetariak, daude bertso zale soilak, lurralde desberdinak, oso sistema zabala eta neurri batean konplexua da, ez da. Bertsolaritzan egon dan intuizio gauzatua nolabait izan da antolatu ezagun ekosistema hau, ekosistema horretan parte hartzen dugun guztion protagonismoan oinarritua. Hau da, sistema komila artean demokratiko, ez baita demokraziaren zentzu arrunta, sistema autoeratu batean antolatu ezagun ekosistema hau. Eta ekosistema da, bertsolari gazte berriak edo aur berriak sortzea eta aldi berean zaletuak sortzea eta aldi berean aizala etorkizuneko epaileak sortzen eta zaintzen duzu diru laguntzen flankoa eta aldi berean zaintzen duzu telebistarena eta irratiarena eta nazioartekoa eta, da pixka bat sistema hori antolatzea, ez? Galdera da, eta ez da antzerkiari egindakoa da, antzerkiari literaturari, ez da? Modu horretan, gure ekosistema pixka bat gure eskuetan antolatu eta mimatu gabe gaia merkatu indarren esku, gehi, administrazio indarren esku utziz, aurreatzen dugunekoa. Bertsolaritzatik erantzuna da ezetz. Bertsolaritzatik erantzuna da, gaia utzi izan bagenu merkatu indarren, eta bertsolaritzan badaude merkatu indarrak, saioak antolatzen dituztenak, eta merkatu indarren eta administrazioen esku utzi izan bagenu, orain ez genuke edukiko errealitatea. Galdera da, ez daukat nik erantzunek, eta bakit kasu bakoitza desberdina dela, eta antzerkiaren mundua dela konplexuagoa, zaharragoa, zabalagoa, eta behar da garrantzitsuagoa eta dena gu baino, ez da? Prekarioagoa. Baino hor dago, ez galdera. Agian baita ere ez, lehen aipatu duzu oso desberdina dela, zuk zure burua ibez ez duzula ikusten ez, 8 orduko, kontratu horren barruan edo aktore izatea ulertzeko oso modu diferenteak egon daitezkela, eta adibidez, bertsolaritzari lotuta ez, eukiko dituzu plaza gehiago ala gutxiago, baina esperientzia konpartitua da, hau da, plazan hasten den bertsolariak segituan kantatuko du Andoni Egañarekin edo zakit ez, nik Josi Agirrerekin kantatu dut gaztetxe batean, eta urrena, bera bere lagunekin biltzen zen tabernan, edo bertxotan hasi berri den, edo 16 urteko neskatori, joango da kotxez, Sebastian Lizasorekin, ez da ginungo bertso afarira, eta oso esperientzian oinarritutakoa eta pertsonatik pertsonakoa ere bada transmisioa. Eta lehen Maialen Lujanbiok aipatzen zuen, hor transmititzen dena ez dela bakarrik bertsoak egiteko modu bat, edo teknika bat, edo zer den bertsoa, baizik transmititzen dela aurretik datorren Jonek fluxua deitzen dion, ez? Kultura ari, soka, erreka bat, baita ere jende artean egoteko modu bat, egoteko modu bat, jarduteko modu bat, gazteei ikasteko eta zarrei ikasteko, ez? Emozio bat, da emozioa. Orduan, maixua daukagu hemen, ez? Orduan da emozio baten transmisioa. Orduan da kontakto zuzena, ahotsa, modalidadea, gestualidadea, elkarrekin zaudete. Horrek izugarri lotzen du, audientzia daukazu aurrian. Emozio bat transmititzen da momentuan. Gaina, bapateko izateak dauka magia hori, juniten da. Desberdina da liburu bat hartzen dezunean. Azteko, eskatzen dizulako, gaur egunean dauzkagun hainbeste estimulon artean, isolatuta egotea, eskatzen dizu, entrenamentu bat, bada beste zailtasun bat, hau da, jardueretan, biztan da, irakurketarena da, oso elitista. Orduan, hor bertsolaritzak edo antzerkiak dute bapatekotasun horren emozioa, testu bat hartu, eta nigo atzen naiz, Anderrek hartu zunean, handu lertxundiren testu bat, eta antzeztu, ura zan beste gauza bat.
Osea, hura zen momentu magiko bat, orduan horre daukan engantxe gaitasuna izugarria da, osea, da beste kontu bat, orduan desberdina dira, nik uste elkarte guztiak saiatu diala, arautzen, saiatu dira idazle eskolak, antzesle eskolak sortzen, nolabaiteko heltzen, eta saiatu dirala baita ere txekolanak hor ondo egiten. Baina dudarik ez dago bertsolaritzak askotze gurean hobeto asmatu dula, zeon behar sozial eta lilura hori kanalizatzen eta berritzen. Ze eguneratzen. Hitz egiten dugu bertsolaritza, ez duek hemen bi protagonistak niz esango dut. Gauza, baina dezke, evoluzionatu duna, aldatu dana estetikoki, eta maila guztitan nola, eguneratu eginda, gaurko ikusleen gana, entzuleen gana, hori da meritu bat, aitortu behar zaiona. Alde batera utzita elkartea. Eta horrek, konexio hori, hortan, benetan ondo egin dezute. Nik hori pentsatzen dut. Zagite, barkatu, moztu dizut. Ez, emozioarena netzako fundamentala da. Transmititzen dezuten emozioa. Horrek ez dauka parekorik. Bai, ez, gure mundua pixkate jonek esaten zuna eta komplejuagoa da, ze aktore batek berdin egin aldu autu kontu bat da, ez da, egin aldu goenkalen lan edo antzerkian ibili. Osea, autuak dira. Niretzat, transmisioa dago, ez dakit, Eugenio Arozena eta Daniel Landart etortzen diranean markinara, nire etxean afaltze duten, nire amakin, pipillo bate kroketa emate die, eta banoa gero, markinako taldeakin ensaiatzera sarriren testu batzuk. Niretzat, hori da transmisioa. Osea, hor dago beste gauza bat. Nik atzo egiten dut emanaldia saran eta joaten gara ia beste aldera bazkaltzera, bukatzen da emanaldia eta jendeakin zagoz gazna eta xingaj hartzen, ez da? Baina jendeakin herriarekin zagoz hitz egiten, herritarrekin zagoz. Modeloak, hau da, zuke Zornotzako antzokian ematen duzu emanaldia, bukatzen duzu, egiten duzu agurrak, txaloa jotze dizute, eta agur, eta ez dago ja, jendearekin hartu emonik. Orduan, guk berrasmatu behar ditugu formulak hortarako. Orduan, argi dago ez dela nik egin ditut erregea eta bufoia, niretzat plazer bazen afaltzen nuen, da gero bertsolariakin da jendeakin nengoen. Jendea norbait edo zerbait ikustera doa ezagutzen duelako, entzun duelako. Osea, jendea normalean ez doa zerbait ikustera ezer jakin gabe, jendea informatzen dalako, ez da? Orduan, gure esku dago informazio hori, komunikatze hori bideratzea eta ematea. Eta herriakin egotea, bai amateurrekin, bai profesionalekin, era berdinean. Egoera horiek normalizatzea. Ezin dugu, nik nire txikitako ametsa zen Hollywoodeko aktorea izatea, eta Oskarra irabaztea, eta Euskal Herriari eskaintzea. Orduan etorriko nintzen Hollywoodeko, horiek dira sartu diguten imaginarioak, osea, nik fofito eta milikito ikusten ditun, eta horiek dira imaginarioak txupatu. Orduan, zeintzuk dira gure imaginarioak, gure euskaltasunetik lagun transmititu alditugun imaginarioak, ez da? Eta orduan, dantza horretan gabiz. Adibidez, esperientzia batzuk gu ari gara ematen, adibidez, deitzen guk egoitza bat daukagu kultur lehioan, baina gure ensaioak, gure obra ematen dugunean, preparatzen gabizenean obra bat, adibidez duela gutxi, egon naiz Zumaiako antzokian preparatzen obra hori, nire urrango obra berria. Eta orduan, esperientzia hori, sorkuntza prozesu hori, elkartrukatzen dut herriko elkarteekin. Hau da, adibidez, elkarte antzerki taldeekin. Eta jubilauta dagozan, Andra talde bat zegon, eta nik ikusi nuen euran ensaio bat eta euran hori, eta gero eurak etorri ziren nire ensaio bat ikustea. Eta elkar ezagutzen gara. Eta bata da Maribi, eta bestea da, eta horiek
antzerkia amaitzen dudanean, nik ematen dudanean, torreko dira ni agurtzera. Eta bidea erresten duzu. Egonaldiak, hau da, horrei egonaldiak deitzen dotzagu, egiten ditugu herri desberdinetan, edo gazte taldea atortzen da, eta kontatzen diozu, gu egiten ari gara obra hau, eta nik transmititzen dotzat ariketa batzuk, adibidez, ahotsa lantzeko, ahotsa ariketak, azken baten, hori teknika bat da, ez dugu guk asmatu, existitzen diran jakintza batzuk dira, ez da? Nola zure ahotsa, nola modelatu, nola proiektatu, nola ahoskatu, non esarri zura gotza, goian edo behan edo ez dakit, hori dena transmititzen den gauza bat da, orduan hori erakutsi. Eta gero, bitartean, nik adibidez egiten ditut mediazioak deitzen diran gauzak, bitartekotzak deitzen diran gauzak. Hau da, joaten naiz herrietara, eta hori, esperientzia hori, Frantziatik datorren esperientzia bat da, gehiago, baina nik adibidez, bihar egongo naiz Senpereko kolegioan aurrekin, ez aurrekin, nerabeekin, gazteekin, ikastaro bat ematen. Han argi dute, ni profesionalki bizi naizela eta ez daukadala ordutegi bat, baina zehaztu dugu nire ordutegiaren arabera han klaseak ematea. Orduan, nik transmititzen diet, ni ari naizen teatroa egiten, dena euskaraz, euskara irakaslearekin batera nola antzerkiaz ensaio batzuk egin eta nola obra bat prestatu. Eta horrei deitzen zaio mediazioak. Orduan, nire aldetik, ni eta gutxi batzuk ari gara esperientzia horiek ematen. Baina ze gertatzen, nik sentitzen dudana da jendeak Oskarra nahi duela irabazi, edo ez da, telebistan nahi duela lan egin eta erlazioa hotzagoa da orduan, ez dakit. Hegoaldeko eskoletan ere mediazio lanak egiten dituzu, hola? Nik bai. 3 probintzietan eta... Barkatu, Nin leku guztiari biltzen zaiz. Ez, askotan galdetzen digutelako. Ez zateizut serio, Bai. Bai, nik aparte aulestin ematen diet aurrei, klaseak. Hori badakit. Eta gero, adibidez, orain egin dut Leioako emakumeekin egin ditut mediazioak. Hori mugalariaken bitartez bideratu izan dugu, adibidez. Baina esperientzia horiek berriak dira. Eta azkenean transmisioa hor ematen da. Jendeak ezagutzen du, zertan ari zaren, eta ez zara parakaidista bat etortzen zarena hor antzerkia amatera, baizik eta beste... Nik uste hor antzerki munduarekin jarraituz, ni asko gustatzen zait azken aldian Antxon Luk idazten nahi dena, eta azken liburua, eta oro arbera zabaltzen ari den mezua, pena da askotan benetako muga dugula, eta iparraldean gertatzen ari den reflexio interesantenak ez diela ona iristen, baina iruditzen zait oso gai pertinentea dela gauza asko esaten ditu, eta tartean, bat oain dela urte batzuk esan zuen esaldi bat, profesionalak, kulturgile profesionalak, publikoak dauka aurrean. Amateurrak, komunitate bat dauka aurrean. Eta nik uste hori gai importantea dela. Eta segura asko bietatik beharko dugu, Baina, hola, azkar esan da, iruditzen zait, euskal kultur produzio profesionala garrantzitsua da, interneten egotea garrantzitsua da, hori dana oso ondo, baina guztut konstiente izan behar dugula daukagun eta datorkigun uholde ikaragarri honen aurrean, eta inglesez, eta gazteleraz, eta hizkuntza, munduko hizkuntza handietan produzitzen den guzti hori gero eta gehiago da, gero eta hobea da, eta gero eta eskurago daukagu. Eta guri seme-alabek gero eta eskurago izango dute. Eta uholde horretan, euskarazko produkzio profesionala beti izango da errekatxo bat. Eta gainera, gehienetan izango da besteena baino kaskarragoa, kalitatez. Gehienetan, ez beti, eta hor nabardurak dira, ez da, egin ditzakezu marrazki bizi duena, baina Pixarrek urtero ekartzen dizkizu 5 pelikula txapelak entzekoa diena gidoien aldetik. Eta dukatena gidoian 3-4 kapa, nagusientzat, helduentzat eta txikientzat pelikula berean. Hoien kalitate maila alakoa da eta alako izango da. Zentzu hortan,
Ez dakit ados nago, Zergatik diotago? Diotago honegatik. Iruditzeit gehiegi tematzen garela herri moduan geure produkzio profesionalari begira. Importantea da, oso importantea da. Baina beti izango da mugatua, eta uste dut horrez gain herri moduan ditugun abantailak behatu behar ditugula. Eta uste dut herri moduan ditugun abantailak hobeto dela, ari dela seinalatzen tartean Ander ere bai, baina Antxon Luko bezalako jendea. Izan nahi dut, zuzoaz Baigorrira, igande goiz baten, zuzoaz, nahi gertatua da, ezta? Bagoazan indigena batzukin, erakuste aiparraldea ez da izar, eta ikusten duzu, bidart, Jojo Bidart. Barkatu, indigena esaten... Garabidekoak izan. Bai, Garabideko, gure historia bat, baina hori. Eta... Zeba? Ez. Bai, horregatik. Egoaldeko indigenak, iparraldeko indigenak. Ez, baina, anekdota zan, ahiginan, bat egiten, tur bat, iparraldeko ezatzera ikusten, eta Baigorrin, bigando goiz ezala uste, zeuden, areto batean, ez dakit, berroi bat gazte, ensaiatzen, dantza, kantua, agerkari, ikuskari bat egiten nahi zen, noski, amateurra, eta kontua zezera, Baigorri, arratzaldeko bostetan ez dago ezer, dana kotxean dabiltza, ematen du ez da hola gizarte egituraturik, baina Euskararen inguruan egituratzen da bertako gazte jende bat, hori egiteko. Osea, horrelako dinamikak gure hiztun komunitatearen Euskaldun izateko nahia erreproduzitzeko funtsezkoak dira. Edozein liburu baino askoz importanteagoak. Aztu gabe, gure liburu bataz beste, zenbat irakurtzen da. Hori ere, esan beharko dugu. Ez nabil ni... Ez du gauza batek besteak entzen. Hori zen nahi nunik. Ez du gauza batek besteak entzen. Baina nik ez diot esango Maialen Lujanbi hori ez dula profesionala izan behar pertsogintzan, amaterismoa, hobeto dagolako. Ez diot esango idazle bati gozez hil behar dunik amater izanez profesionalizatea txarralako. Eta ez diot esango antzerki gintzan dabiltzan, bolotan dabiltzan guztiei, egunero modu prekarioenean kotxean sartuta etxetik sandwichak eramanez ibiltzeko. Osa, nahi deguna da, jendeak duintasunez bere sorkuntza egin dezan. Horran ninduan, hori izan behar dut. Batek ez du besteak entzen. Orduan, bat eta bestea. Bat eukidezagun hor, baina uste dut kontziente izan behar dugula gure herrietan Euskaldun izateko gogoa ez dela naturalki erreproduzitzen, hezkuntza sistemak bera bakarrik ez duela erreproduzitzen, eta edabideek ere ez. Eta fijatzen baldin badazara, gure herrietan Euskaldun izateko gogoa ze gazte talde minoritarioak erreproduzitzen duten, horratzean aurkituko duzu askotan horrelako dinamika bat, edo bertso eskola bat, edo ez tegiz eta. Hain naiz, esaten, kultura hau, kultura sorkuntza popularra, herriak ez kultura konsumitzea, kultura enlatatua edo kultura programatua konsumitzea, baizik herriak bera kultura sortzea, segurazko izango dela, datozen 10 alditan, eta segurazko mende honetan, Euskal komunitatearen etxekoran funtzeskoenetako bat. Besteak bakarrik deitulako salbatzen da. Ja, sartu zaren ez, nire sartuko nahi zurekin. Ez. Iruditze zait. Oendik ez diote zer esan, Oendik ez diote zer esan. Baina, nahet esan. Ez, markatu baina. Giroa gehiago berotzen babezu mariatu ingo gara da, no? Ez diote zer esan. Ez danok etxean gaude eta etxeko garen ez danok, etxeko... Uste dut gero Lipusek ere hitzegin nahi dula gaionen dira. Ez da dira. Segi, Oroar, iruditze zait, botere publikoak, iruditzait oroar botere publikoak, instituzio publikoek, lehentasun edo estatus handiegia ematen diotela profesionalei, besteak beste profesionalak, sortzaileak eta txagak eta maianak badutelako aura bat eta gustatzen delako guzti hori. Aura horren atzean beti egon dira politikariak eta hori erromatarren garaiti dator, eta hori beti izango daula. Baina uste dut gure kultur politikak pentsatzerakoan, estatus erlatiboan, aprobat estatus gutxiago eman behar diagula gure sortzaile profesionalei, eta harreta gehiago jarri behar dugula herria sortzaile dimentsio horretan ez. Nik ados nago,
eta ez, nahet esan, nik ez dugula hitz egin inork estatus kontu ez. Niretzako estatus bera dauka, artistikoki, bai gorrin ikusi duzun, antzez lan horrek, edo profesional batek baldin eta egiten du lana ona bada. Orain, esatea sistematikoki edo bakarrik amaterismoan dagola etorkizuna euskal kulturgintzarena, batez ere euskal kultur eragileek, eurek, urtetan, borrokan, daramatenean esan ez joan, nik sortu nahi dut, baina nahi dut duitasunez bizi. Hau da, nik ilustradore izan nahi dut, eta nahi dut honengatik ordaindi ezadaten. Eta nahi dut gainera euskaraz egin. Orduan, zergatik ona dalako egiten duguna, nik ez dut uste pixarrek eta bestek egiten dituzten marrazki bizidunak hemen egiten diren ekoizpen asko baino hobea direnik, gertatzen darena hemen egiten diren ekoizpenek ez daukatela zabalkunderik, ez daukate baliabiderik ezagutuak izan daitezen. Nik ez den nahi derrigor nire semea bere euskal kultura horren iraupenerako kondenatua egon dadin esparru konkretu batzutan bakarri mugitzea. Nina detena da, lasartera doanean, kalean, edo Donostian EASO plazan dagoenean jolasten, lasai naturaltasunez euskeraz egin dezala, eta liburu bat irakurtzeko gai izan dadila, igual naturaltasunez, edo bertso bat entzuteko. Osea, ez dut, bi sistemetan ez dut sinesten. Nik uste dana dela osagarri. Persona batek amater izatea erabakitzen badu, oso ondo. Berez, bertsolaritzara, idazle izatera, edo antzezle izatera, dedikatzen diran gehienak, dira irakasle, kazetari, arotz, mekanikari, osea, amaterrak dira. Netzako, importanteena historia honetan da amaterritzaren esanaia, hau da, kulturaren maitalea. Orduan, hori da gorde behar deguna, eta gorde behar deguna da, eta mantendu eta eutxi, pixka bat, responsabilidadez, aukerak eman jendeari, eta ez beti prekario, hau da, persona batek nahi badu musikari izan, profesional, da hortik bizi, eta euskeraz, zergatik ez? Eta zergatik pentsatuko dugu, kondenatuta dagola beti amaterismora, osa, net esan, zergatik? Zergatik persona bat ez da biziko bertso kantatzetik? Zergatik iruditze zaiguain arraroa? Taldiz, espainolez edo inglesez egiten badu ondo, haizu, nik sinesten dut asko gurean. Asko sinesten dut. Ja, baina, estatusa aipatu dezu, eta netzako estatusa ez da kontua, netzako maila berean daude danak. Estatusa esan ditut politiketan da, ez, bueno. Etxeparei buruz ere hitz egineko nuke, baina igual ez hemen. Lipusi eman nahiko nioke hitza irutzen zaidalako, ontaz ere badukala zer esana, esan nahi, talde amaterrak eta asko. Ez dakit, gehiago dira igual galderak, ez da? Eta anekdota batzuekin hasi nahi neuke. Beste egunean, estenografoakin, nire hurrengo obrako estenografoekin hitz egiten eban, berak proposatu duzta estenografia bezala zizeilu bat, txitsilu bat, eta ni hor nabil borrokan, txitsilu bat da, baserritan lehen egoten zen jarrileku bat, hori proposatu duzta, bere insistentzia zen munduko ez zela amateurri izan behar obra, ze ikusi zuen ikuskizun bat, eta amateurra iruditu zitzaion, eta ez zela amateurra izan behar, eta munduko ikuskizun onena, eta munduan egon behar zela. Eta orduan, nik esan dut, gaur egun mundua da Euskal Herria. Barkosetik berangora, ze hori da bakoitzak baita ere jartzen ditun parametroak lanean. Eta niretzat da Barkosetik berangora eta Ondarrutik Tuterara. Nire mundua hori da. Nire mundu hortan hiru zutabe daude. Bata da erritualari dagokiona, bestea da kulturari dagokiona, eta bestea da ikuskizunari dagokiona. Orduan, pixkat zurea Jon hartuz, niretzat amerikanoek egiten duten ikuskizuna amerikanoa da, ezin dugu konparatu. Nik ez dut esaten zuk hori esan duzunik, nik esango dut nire galderak dira. Ezin dugu
konparatuta ezin dugu marko berdinean jarri. Gu beste parametro batzutan mugitzen gara, dantzatzen dugu. Orduan, gure parametroetan eta batzutan bai niri mina ematen dozta, gogoratzen dut, Petit Teatre Penekin lan egiten dut, bihar daukat batzarra, urrengo obra zein izango da. Eta gogoratzen dut Hamlet egiten nengoela, Fuxek baten, baina ez daukagu dirurik hori egiteko. Eta ni mala hostiakin nengoen. Osea, nola ez daukagoela? Osea, hau da, ez daukagu dirurik jantziak egingo duen bat pagatzeko, ez daukagu dirurik orduan jantziak guk, dirua lortzen da. Ulertzen, osea, aktitudea ere aldatu behar da. Ez da diru kontu bat kulturarena, ez da pitzel gehiago edo gutxiago. Uste dut, dala neurria hartzea. Eta ez da uste dut onago edo txarrago, ez da gutxiago edo gehiago. Bakoitza bere parametroetan mugitu behar da. Orduan, eurak adibidez Frantzian egiten duten teatrorako badute dirua, baina guk ez. Eta hor sartzen da ikuskizunerako baita ere inbertitzen den dirua. Osea, ez dago sorkuntzatarako, ez dago dirua. Nik adibidez, orain dela gutxi egin dut, Asier Altunaren, parte hartu dut, aktore moduan, Asier Altunaren filman. Txintxuak, nik badakit, hor dirua badago, baina ez dago dirua. Osea, ez dago amerikanoek erabiltzen duten parametroetan, ez dago. Orduan, guk jarri ardotzagun neurria, baina ez horregatik onago edo txarragoa izan. Eta gero ja dira autuak. Hau da, zuk teatroa, adibidez, teatroaren kasuan, oso desberdina da teatroa noraino nahi duzun iritsi. Osea, oso desberdina da, zuk egitea teatroa Arriaga baten edo Victoria Eugenia baten emateko, edo nahi baduzu baita ere, Iruritara iritsi edo iparraldera iritsi. Eta iparraldean ez dago dirurik. Iparraldean antolatzen dute elkarteek, eta normalean sarritan ikastolek baita ere. Eta orduan, parametroak, orduan ezin duzu egin ikuskizun bat, 10.000 euro balio duena, 20.000 euro balio duena, herri batzuetara iristeko. Eta orduan, hor sartzen gara baita ere, saren aspila baten, merkatu baten edo publiko baten gutxi gara. Orduan, edo egiten duzu emanaldi bat, lau Iruñan emateko, Gasteizen emateko, eta Bilbon eta Donostin, edo egiten duzu ikuskizun bat leku gehiagotan emateko, edo egiten duzu ikuskizun bat formatu txikia deitzen duguna iristeko baita ere La Puebla de la Barkara. La Puebla de la Barkara bestela euskarazko antzerkia ez da inoiz iritsiko. Orduan, parametroak dira. Eta gero ikuskizuna normalean profesionalak egiten duenean beti intentatzen du ahalik eta profesionalen izatea, baina ekipamentuak ere batzutan ez dira egokiak. Orduan pentsatu behar duzu formatu baten non agian ikuskizunaren modeloa txikitzen du, ez daukazu dirurik hainbeste teknika pagatzeko, hainbeste gauza pagatzeko, eta orduan, eta horrek egiten du berexiago, baina hori gurea da, galderak dira, ez dira hori. Zer pentsatu ematen du ikuskizuna hori, baina bai, ematen da, goratzen naiz Simunekin eta ez daukagu dirurik, euskaraz ezin dugu horren beste, ez daukagu horren beste dirurik, ez daukagu, zuk proiektu bat jartzen baduzu euskaraz, adibidez, hemen, Ministerio de Kulturara ezin zara iritsi, ezin duzu diru gehiago jaso, hemen gutxiago eukiko duzu, gauzak gutxiago, diru gutxiago daukazu, gauzak egiteko, baina, dana ez da dirua, eta bueltatuz nire estenografoaren gana, berak ez dauztan, ez da diru kontua, baina nik ingo dizut munduko estenografiarik ederrena, eta gainera zure antzerkia zabalduko duzu mundu guztian, ze hori da nahi dudana, eta esan nion, bale, ados, egin estenografia honena, zer nik nahi dut zuk estenografia honena egitea. Bai, nik uste bestiela inundik ere kontraesankorrak eta biak egin behar ditugula, ez da? Esparru profesionala eta esparru amateurra, ez da? Mezua da, esparru profesionala hor dago, baina esparru amateurrak guk behar badabain arte uste izan duguna baino funtzio garrantzitsua betetzen du eta bete ezak etorkizuneko hiztun komunitatearen bizi, lasarten bertan gertatzen denak, eta bakizu lasarten ze gertatzen den
horre garantzia handiagoa du, seguru asko, lasarte horiek konsumitzen duten, ez dakit ze liburu, ez dakit ze... Behar da, uste dut garrantzi erlatibo, beti erlatibidadean, gehiegi ematen diogula, zenbait gauza dizdiratxuri, dutelako estatu bat, ez dakit zesari nazional da. Irutzen zait, uste dut garrantzi erlatibo horretan gutxiegi ematen ari garela herri sorkuntzari, hori da esan nahi nuena, ez? Eta baita ere irutzen zait, ez dugula erori behar, diskurso batean, esan ez, guk egiten duguna berez ona da, ez ona da, ez antzerkia ona daukagu, literatura ona, bertsolaria kristonak, danan daukagu maila estandar oso on bat, gertatzen dena da, desabantaila ditugula, eta edatzeko ez dukagula beste akademiako zerarik, eta uste dut, arriskua dagoela, konplazientegi izateko, eta uste dut, kulturgintzak behar duela baita ere, beste edozein, esparru moduan, zatea, bai, zu kantutik bizi nahi duzu, baina, joder, dan asko bizi nahi dute Espainia, eta bizi dira, 10, bueno, hor, badaude filtro batzuk, orduan, ez da nahikoa nik kantutik bizi nahi izatea, hortik bizi gara izateko, dagoen esparrua, gutxi gara, eta, bueno, gauzak egin behar dira, jende honek egiten duzten bezala, irudimen asko botaz, lan asko eginez, hortik bizi nahi baduzu. Ez dara igual fenomeno gazala, baina fenomenoak dira batzuk. Orduan, zenbat bizi daitezke Euskal Herrian literaturatik? Bueno, kopuru mugatu bat, eta bertsolaritzatik, zentzu hortan uste dut ez dugula konplazentzien hori behar, ze kulturgintzak galtzen badu baita ere, publikoak nahi duenaren kalitate irizpidea, daukagu kulturgintza subentzionatu flojo bat. Eta hortik ere uste dut? Era bat agoz dago. Izan du. Eta pixkaten lotzeko, Antxon Luku laipatu dozulen, eta amateurgintza profesional, barkatu, baina kasu hortan iparraldean gatazka, konparazioa, askoz ere fuerteagoa da. Eta normala da, Antxon Luku daukan malaletxe hori, berak bizitzea, osea, han profesionalek badute estatus bat, intermitan, deitzen dena, eta berak konbokatzen duen edo goraipatzen duen herritik ataratako, azkenean euskal kulturak bizi duen hango totalmente amateurra da, eta orduan horrek ez dauka inongo instituzioen eke justu, baina oso laguntza gutxi eta guztiz apartheid daude, ez da, eta, bueno, euren errealidadea eta gurea, nik uste dut pixkat desberdina dela, ez da, hemen profesionalen eta amateurren aldea nahiko ez da inbestekoa. Han bai, han beste goera baten. Han edo zara profesional edo kultur munduan ezin duzu egin ia ezer, ez da, apunte hori nahi nuen. Bueno, nahi desan, lasarte aipatu degunez, pentsatu Porrotx eta bere lagunak zei bilbide egin duten amaterismotik profesionaltasunea. Egia da, dana ezin dela maila berean neurtu, eta kalidadea literatur kritikaria naiz. Zertan sinisten badet, horretan sinisten dut. Baina badago, segurazki, sorkuntzatik bizitzea merezi duen, baina bezain beste jende, nahi esan euskeraz, maila nik uste dut arlo gehienetan oso duina ez ezik ona dela. Ez dut esango dana ona danik, baina literaturatik bizi badira 5 edo 4, segun, bagian, mereziko lukete 10 bizitzea, zen maila bat badago, eta berdin segurazki arlo gehienetan. Egia da, arlo batzuk musikarena esate baterako joera handiagoa dula, profesional, produktorak, montajeak, zinearekin berdin gertatzen da, beste pentsamentu bada. Baina hitzarekin lotura dutenak, hitzak berak muga hori egiten duenez, euskal hiztunen gana iristen zarelako, eta komunidade horretan bakarrik bizi zarelako muga hori ezartzen du, biztan da. Baina alegina, nire esan, helburua izan beharko luke, gero eta sortzaile gehiago egotea, eta sortzaile izatea, lanbide, duina ez ezik, beharrezkoa izatea euskal komunidadearentzako. Osea, nik ala uste dut. Ordu terditik gora daramagu hizketan, eta bukatze aldera egin beharko dugu, gero galderak egiteko tarte bate egongo da bisatzen dizu eta aurrez. Agian,
ari gara momentu guztietan hitz egiten orekez, ez? Esan nahi dut, dena batera egin halko balitz, agian elegoke gatazkarik. Kontua da, non egiten dugun indarra, ez? Hau da, Lipusek esan du, autua egin behar duzu, edo herri txikietan egiteko moduko teatroa egiten dut, edo antzoki handietarako eta teatroa egingo dut era berean, edo ez dakit, kulturgile izen handiko hoien lana izen hori baliatuz, ez? Nolabait aprobetxatzen dut hau zabaltzeko eta ezagutzera emateko, edo herrietako elkarte edo ekimen txiki horietan jartzen dut indarra, ez? Egintzen pentsatzen hori daude etxea, plaza, antzokia, laborategiak, lantegiak, eskola, unibertsitatea, edabideak, instituzioak, agente asko daude, ez? Agente asko ari gara era berean, lanean, eta nolabait uztartu nahian edo, helburu txiki eta zehatzak, adibidez, antzerkia euskeraz eta euskeraz bakarrik egiteko autu horri eutxializatea, adibidez. Edo, helburu handi eta agian abstraktuagoak, ez? Euskal literatura munduan zabaltzea. Eta nik uste dena posible balitz, inorre legokela bataren edo bestearen kontra. Agian kontua dela nola bilatu oreka. Zenbat energia, zenbat indar jarri behar dugun haietako bakoitzean. Ez dakit nola ikusten duzuen. Artista bat bada, iritsi nahi du ahalik eta jende gehiarengana, bere hizkuntzan albaldin bada. Orduan, nik uste dut, esate izuze, musikariak eta birak eta aipatzen diranean, ikusten dituzu kopuruak, etekinak edo gehienetan, zesango nizuke, berdintzea lortzen badute, eta ari gara oso, kenduta talde benetan potente eta oso ondo haidianak, ez, berrutxarrak eta bar. Kantautore eta, orduan, askotan egiten dugu buruan ideia bat, hau badabil munduan eta profesional dabil, eta nola dabilen? Keba, osea, nahi desan, kontzertu batzuk emango zituen, eta justu, igual berdinduko du hilabetea. Eta orduan, zer eskaintzen dio horrek? Eskaintzen dio aukera, eta egia da, gauzak dauden bezala, musikarekin jarraituko dut, adibide ona dalako, inguruan ditugun, kantari eta talde, oso potentek behar dutela kantxa eta behar dutela, beraiek sortu duten hori mugitu, bakarrik batetik elikatzeko. Orduan, nik uste dut oso kompatiblea dira, oso modu mugatuan egin aldezakegu, ez dugulako baliapide asko, baina, idazle bat, zergatik ez du bere, arkaitzekin, azoka batean, Miamin, zergatik ez da twist. Ez nintzen hainbeste ukazio hortaz ari, baina adibidez lehen aritu gara hizketan, nola tempo diferenteak dauden iparraldean eta hegoaldean. Eta adibidez hemen oso denbora gutxi hartzen dugun agian elkarrekin egoteko eta adibidez elkarrekin kanturako. Eta orduan kantagintza agian instituzioetatik edo agian diru aldetik hobeto dago, baina era berean kantatzeko ohitura galtzen ari da, edo adibidez, eginean hizketan, bertsogintzan, zuk kentzen baldin baduzu lagun giroa, kentzen baldin baituzu tabernak edo espazio txikiak edo elkarrekin egoteko momentu horiek, eta hori nik uste ez dela kasualitatez bakarrik egiten, ez? Indarrak nola orekatu mantendu dadin hori eta bestea. Eta bestea. Erabat ados, bideak topatu beharko dira. Nik uste lehentasun kontua dela, ez, eta ados nahu dana egin behar dela, eta dana egin halko bagenu, lehentasun, eta nik lehen galdetu jesu nundi behiratzen dudan, ez da, guk Euskal Kulturgintzaren transmisioan azken 10 urte hauetan bildutako esan ezagutzatik, jakintzatik, iritzietatik, evoluzionatzen ari gara lehentasun horretara, nolabait esan da. Lehen aipatu dudan, komunitatea sortzaile eta komunitatearen sorkuntzatik, komunitatea bera Euskalarekiko atxikimendu hori erreproduzitzen, iruditzaigu hor badagoela lehentasun esparru bat, baina horrek ez duela beste ezer kentzen. Uste dugu ez dela persona bat edo biren historia bat, 10 urte hauetan, 4-5 edizioetan 170 bat ikasleia pasa dira, eta emaleak ere, irakasleak ere, 100 gora. Edizio bakoitzean, 30-40 bat ire pasaiz, eta ez egizu pasatzean.
Hor badago masa bat, eta masa horretan, masa horri entzun da, jakina, oso divergenteak dira lehentasunak. Baina gutako batzuk bintzat, ari gara horri arreta handia jarri nahian. Herrietan gertatzen dena, importantea da. Eta horra ari gara jokatzen etorkizuneko gauza asko. Beti egongo da, bai, kultura nolabait izan da enlatatua, liburu eta interneten horre egongo da, eta horre egon beharko du. Uholde baten barruan egongo da hori, ez da? Eta hori ere zenbat kalitatezkoago izatea, on zaigu, ez da? Baina beste herrietako dinamika hori itzaltzen bada, beste ere itzaliko da, nahiko garbi daukat, bertso eskolak, bertsotan adibidez, ez? Bertso eskolak herrietako mugimendua, herrietako egurtzi sozial erreala egoteari uste zaionean, interneteko bertso konsumoa ere bukatuko da. Bakit ez dela gauza behar dute, egia da bertso eskolena, baina era berean agian txapelketarik ezpaldin balego, esan nahi dutez, altaboz handio ezpaldin balego, bekoak ere eluke berdin funtzionatuko. Sistema osoa behar duzu. Elkarra elikatzen dutenak izan daitezke. Txapelketa udari gabe. Bai, ez, nik ez dakit, ni nahiko posik, biziposez sentitzen naz, uste dut badagola jendea, adibide bat ipintzearren berdin euskal transmisioaren inguruko master horietan, nik aulestin egiten ditugun topaketetan, aurten datorren urtean 10. Urte aurrena da, egiten duguna, formakuntza ikastaroak, eta hortik pasa dira 6 urtero, 6 irakasle desberdin. Horrek nahi du esan, euskaraz teatroa emateko gaitasuna badagola, eta jendea badagola, eta ikasleak baita ere. Orduan, gustatu zait, lehene, Jon, zuke komentatu dozun, nori zuzentzen dotzagu publikoari edo komunitateari, eta bueno, ez dakit, nik adibidez, gehiago bizitzen dut, nahiz eta profesional, ez dakit. Profesional, nik beti esan dut, ez dakit, nik antzerkia egiten dut, eta jazta, ez dakit, profesionala den edo ez, baina, eta bide batzuk eraman ditut profesionala izan dadin, eta lege batzuen barruan nik kontratatua egon naizen, baina bide hori adibidez ez da Espainiako ereduan ematen den artistas y toreros regimenean egiten dudan lana adibidez, eta hor badaukagu zer asmatu, eta horregatik horrek posa ematen dozta niri, posa ematen dozta ikustea baita nire aldamenean jendeak badaukala asmatzen ibiltzeko joera hori eta sormenerako joera hori, eta nik uste dut guk euskaldunok badaukagula erresistentziaren sormen hori, ez da, eta zentzu horretan nik posik sentitzen naz. Eta baliabide horiekin eskatu behar dugu haindik gehiago, exigitu behar dutzagu lehenengo norberak norbere buruari, eta autokritikoak izan behar gara, eta aldugunik, eta lan edo ekarpen ederrena egin sentitzen dugun horri, ez da, izan dadila unibertsitatean, eskola baten, espazio asko ditugu elkartzeko eta oso desberdinak, ez da beti izango sutondoa edo plaza, izango da Twitter, izango da 20.000 espazio daude, eta guztut denak elikatzen aldira elkarrekin, eta ez dakit, nik zentzu horretan, bueno, ez dakit, nahiz da egia da batzutan panorama iluna den leku batzutan, momentu batzutan kolpea hartzen duzu, eta iparraldera joan beharrik, lehen eguna ostegunean izan zen, ona azokara etorri nintzanean, lehen inpaktua izan ziren, etorri ziren ikasle gazte guztiak erdera zaite zutela. Orduan, kriston inpaktua da Bilbotik eta irakasle batekin hitz egin nuen. Bai, bueno, horiek dira puntu ilunak, eta badaude puntu argiak, eta orduan dantzatu behar dugu, nik nire ikuspuntutik puntu argi horietatik, eta bizipozez, eta lana bakoitzak bere esparruan, bere ofizioan aldanik eta oberena emoten, ez da? Eta aldanik eta ondoen egiten nik, antzerkia ematen dudanean, beti ezaten diet, bronka botako dizut, futbola egiten nuenean ere, entrenadoreak bronka botatzen zidan, teatroan ere zeitik ez dukat deretxoa bronka botatzeko, gaizki egin duzulako. Hori oso erresa da egitea, adibidez, ez da? Orduan,
hortan, dantza hortan, nabil ni behintzat. Nik uste beste eremuak behar ditugula, eta egia da, gaztelanian sartzen diala, baina, adibidez mundu osoan, unibertsitateetan, 34 lekutan dauzkagu, 34 unibertsitateetan, 2000 ikasle baino gehi euskara ikasten. Da askotan galdera egiten dizute, baina 2000 gora bera horrek ez du gurea konponduko. Ez du konponduko, dudarik gabe, baina fokotxo horietan, datorrenean demagun euskararen eguna, datorrenean korrika, daukazu ikasle talde bat, bai Santiago Txilen, zate baterako dinamizatzen. Bertan dauden euskaldunak eta ez euskaldunekin. Eta batzuk ikasten dute, eta besteek daukate, hemen, segurazki, benetan problematikoa da egoera hori gainditu iten dute. Ze ematen dio horrek euskarari? Ez da, segurazki, pentsatzen dugu neurri hortan, salbatuko. Baina ematen dio prestigioa, ematen dio bisibilidadea, ikusgarritasuna. Ematen dio hor gaudela, iraupena, ilusioa. Orduan, guk horrekin iten dugu lan, eta netzako oso importantea da Santiago Txilen Memoriaren Museoaren aurrean, korrika di joanean, lortzen dituzu 40 ikaslean hiria gurutzatzea. Eta horietako batzuk ikasiten dute, eta etortzen dira, edo han segitzen dute. Eta han segitzen dute euskara irakasten. Orduan, guk horretan ere sinisten dugu ze, ipar ego mugaz ari gara, etengabe, badaude beste mugak, egoaldean ere, ez ditugunak aipatu. Eta muga handi eta potolo askoa daukagu egoaldean, Nafarroarekin. Muga horietaz gain, mugez haratago, badago bizitza bat, badago jarduera bat, badago euskararen duintasunaren aldeko lan bat, eta jende askok sinesten du horretan diaspora zen galdera bat geneukana. Galdera asko galditu dira, gabe luzeitzen genezake. Estatu batutan bakarrik 50.000 persona, edo Argentinan 3 milioi. Togun esango zu, baina, bai, gerota mugikorragoa gara, eta horiek ere badira gureak, ona etorri diranak bezala. Euskal komunitatea gaur oso anitza da, oso anitza, arrazaz, jatorriz eta dana. Eta kontraesan ez betea ere bai, ez? Erabat. Bukatze aldera, aldi berean ari gara esaten munduan zenbat jendeari dan ez, euskaraz ikasten edo euskararen erreka hortan, eta lehen adibidez aipatu dugu, nola Durangoko azokan adibidez, salduenak izango diren 2 liburuak, izango dira euskarari ekarriak, gazteleraz sortuak, hain naiz Dolores Redondoren liburuaz eta Totirenaz. Esan nahi dut, badaudela, alako, ez dakit kontraesanak dira, baina, errealidadeari nundi begiratzen diogun, ez? Oso diferentea dela. Ez dakit, zerbait esan nahi zenuen bukatzeko, eta gero bestela. Bukatzeko anekdota txiki bat, orain dela gutxi, normalean euskal komunitatearekin lan egiten dut, baina Leioan bazegoen Andrak deitzen den talde bat, eta antzerkian blokeatuta zeuden, da joan nintzen, gustos baita ere, ze ez dira etxaiak ere, joaten naiz, eta ematen diet nire nik dakidan gutxi hori. Eta bertako zuzendariak, Andrak, emakumeak, nik esaten diot, ni euskaraz egiten dut antzerkia, eta bakarrik euskaraz egiten dut, eta ez dakit zer, azaltzen diot dena, eta bere galdera da, y en vasco te puedes expresar bien. Baina hori etengabe. Eta bere euskalduna da, Leio azterra da, ez daki euskaraz nahi duztan, baina orduan, baina gu baita ere konpleju horiekin bizi gara. Eta orduan, konpleju horiek egin behar ditugu, claro, eta hasi nintzen berari euskaraz gauza oso politak esaten. Bai, ze guapasaren eta esan nion dena euskaraz. Eta horrek egiten du baita ere gure hori. Eta gero, zuk esan duzunari, askotan egiten da, nik hor zentzu hortan badago dinamika bat eta hor arriskutsua iruditzen zait, eta da produkzio edo sorkuntza guztia dena erderaz egin, eta gero azken emaitza euskaraz eman, ezta? Eta netzat hori hola saltzea arriskutsua iruditzen zait, eta gertatzen den gauza bat da. Ander eta antzerkian asko iten da. Eta antzerkian asko iten da, nik adibidez horregaitik eman nuen autua, bakarrik euskaraz egitea, sartzen zara dinamika batzuetan, non erderaz sortzen duzun, eta gero egiten duzu euskerazko
kopia euskaraz egin behar delako. Bueno, amaitzeko... Bai, hitza pasakoet zuen aldera, nik gidoia aspaldi bihurtu eta baniko, gauza asko falta izan zaizkite galdetzeko, luze hitz egingo genuke, baina, ordua da, eta batez ere beroa da, ni benetan erdizora biatuta nago. Beraz, eskertuko nuke, zerbait gelditu baldin bazaizue galdetzeko, galdetzea. Bero. Ez dago galderarik. Galderarik ez baldin badago, nire partetik eskerrik beroenak, Jon Sarasuari, Marijose Olaziregiri eta Ander Lipusi, eta zure guztioi ere bai. Eskerrik asko eta laizzer arte.